Kontinenteen artean handiena, populazio kopurua handiena daukana eta anitzena. Berritxarrak taldea Asian egon berri da. Lehen geldialdia, Taipei. Taiwanen eta Japonian izan dute bira musikariek, bi eszenatoki berri taldeak hartu berri duen bizimodu berrian. Azken diskoa Kansasen grabatu zuten eta zenbait bira egin dituzte Ameriketan edota Europan. Jaio musikail disko honekin hartu genuen erabakia buru belarri sartzea ez musikoaren bizitza hontan, ez? Eta ez dakit oso gustora gaude hartutako erabakiarekin eta ikusi dugu gure musikak ere unkitu dezakela munduko dozein tokitan, ez? Nik uste talde guztio behar dugula ere momentu batean goze apur bat izatea eta horrelako toki berrietara jutea eta zu ezagutzen ez zaituen jende horri zerotik zeozer erakustea, ez? No nago. Bost diskoa argitaratu dituzte orain arte eta 13 urte daramate taula gainean. Orain, Taiwanen jo duen lehen euskal taldea bihurtu da Berritxarrak. Han gobernuaren baimena behar da kontzertuak eskaintzeko. Lekunberrikoek ez zeukaten, baina zenbait lokaletan jo dute. Haien estiloa, arrotza taiwandarrentzat. Egia da, Nikaraguan izan genienean bezala, rock estenarik apenas ez zegoela, ez? Orduan abian dago, nola esateko, bertako taldeak eta orduan ez dago zirkuito egin bat, rock talde gutxi dago, orduan gu ginen pixkat atrakzioa edo, ez? Kanpotik zitorren talde bat eta harrituta behitu ziren. Jody is teaching us. Jody is teaching ya. Kultura ezberdineko jendea, ordutegi ezberdinetan bizi den jendea, agian musika mota hori entzuten ez duen jendea, gauza asko daude, hoiekin apurtu behar duzula eta eraberean erantzun bat jasoko duzula. Bigarren geldialdia, Tokio. Esperientzia gisa, izugarria izan da, ez dakit, toki ezberdinak izatez aparte, ia planeta ezberdina direlako. Tokyo Street. Ikustea, ez dakit, 300.000 pertsona kalean, eta danak hain ordenaturik, hain isilik, hain antolaturik jutea. Ez berdine, han kultura gala hundi dago, talde asko eta asko daude. Egunero jotzen ginen 4-5 taldekin. Turismoa, elkarrizketak irratian, eta emanaldiak Japoniako hiriburuko zenbait aretotan. 2000 rock areto inguru daude Tokion. Bitxikerien artean, kontzertuak arratsaldeko 5 edo 6 eskaini dituztela. Oso publiko ezberdina da, hotza hasiera batean, hemengoarekin konparatuta, agian ez dira oso sutsuak, baina erantzuna berriz ere jo ondoren dator, ez? Oso konten bukatu dut, batik bat jendea etorri delako, ondoren eskerrak emateaz aparte, interes handia izan duelako, zure karrera edo zure aurreko diskak ere, nolakoak diren jakiteko, diska pila bat saldu ditugu. Haien musika munduko puntu desberdinetan ezagutarazteko modu propioa hautatu dute. Izan ere, ez daude disketxe erraldoiek kontrolatzen duten nazioarteko merkatuan sartuta. Gure moduko talde batentzat, ez, hola rock musika egin, ez, hizkuntza txiki handi batean, disketxe independente batean, ez dakit, egia esan ez dago hola zirkuito bat egina, ez, beti bidea irekitzen egon barrezu. Nik uste Asian jotzen dugun lehenengo aldia dela eta beste tokietan gertatu den bezala ereina botatzea bezala izan dela. Erei, hori da hitza, ez, eta, azkenean fruituak heltzen dira, ez, guk ikusi izan genuen, adibidez, Katalunia batean, lehenengo aldia joan ginenean, beti inbertsio moduko bat da, Asiako abenturaren ostean, datorren astean etxera bueltatuko dira eta Getxon joko dute. Berritxarrak maiatzaren 5.